Buenas chicas, por favor, decidnos vuestros nombres y de qué selección venís. Ni Olatxar Zabala ganaz eta Euskadiko selekzioetik nator. Ni Miren Lagarte Maioz naiz eta nire Euskadiko selekzioetik nator. Bueno, comentarnos cómo os habéis visto en esta final de OneWorld femenino. Bueno, nik uste dut biok dakigula ez dugula gure partidurik onenain. Hasieratik nik uste dut partidutik kanpo gona zela, ni pertsonalki eta eurek nik uste dut oso ondo jokatu da bela. Orduan, bueno, emeritu oso zira zizkue. Nik uste, berdina ez gara oso guztua geratu indako partiduakin. Nik uste dano gina lan ekatuta eta ez du laguntzen, OneWorldeko modalitate honetan. Baina, orokorren finalak enduta txapelketakin oso guztua, aurrera pausuru baten egia. Beraz, urrengo txapelketa bidea. ¿Queréis hacer algún comentario general sobre el mundial que ha sido en esta ocasión en Argentina? Azkenen esperientzi berri bada, modalitate asko, aurten jargesa ere sartu deun esketan, beraz, horre euskanak aurraka goazen seinale da, eta jugatuko duen beste bidai bat bezala. Bai, eta nik uste dut azkenean gure kasuen pertsonalki pausuek emoten gabiz urterik urtera gure baliabideak hobetzen, gure entrenamentuek hobetzen, gero eta nik uste dut prestatu hau heltzen garela mundialetara, eta guretzako ikaskuntza prozesua da, nik uste dut gero eta hobeto gabizela jolasten, konpetitzen, hemen egoten, eta nik uste dut hemendik aurrera gero eta gehiago hobetuko gula, gero eta gehiago entrenako gula, eta hobetu helduko garela hurrengo urteetara. Pues nada, chicas, enhorabuena por haber llegado a la final, que tiene mucho mérito y muchísimas gracias. Eskerrik asko.